Gernika Lumoko udalak Marijesia komendu ditu, euren irudia jarri du Adolfo Urioste kalean eta ohitura handiko usadio hau goraipatu egin du. Eskerrik asko, dan hori, Gernikar guztileri, hemen zauzen guztileri, ikusten zuen moduen, hemen udaletxeek inguzku, Gabon argizetan geure ikurraz, Marijezizen ikurraz akundozkue. Da, eskertu itzen dugu, Marijezizen partez, hori detalie. Gero jakin dizuen, nola urteten dugun, datorren hastien, datorren zapatu edo dobekago izalezak urteten dugu Marijezizek, bai kaleriz kale kantatun dugu zenok, da ezietan zuepe eskertu urteten duzuna legioetara, da eskertu iten jatzue zuen partituzioa. Seguke gure kantu ekestik zentzunik, zuek ez pasauzie bentanatan edo hoguetatik entzuten edo ratizon atzetik. Da jakin dizuen, oine zazpiretan, Andarmaizen, dekogu Bizkaiko, bederatzigarren Bizkaiko Marijezizen abendu mutilen topaketie da konbitzetat zauzie bertara, Andarmaizen, atzaldeko zazpiretan. Da beste barik, egizutan zerrizen Marijezizek eta hemen zauzen guztizok, Gernikara zarie, da bakoitza bere sentimentu duko, Marijezizelako dizen. Da eskertu, da oine dugune da, Arabegire kantako gu, Marijezi kantako guz, da alkatik esango dizu erro batzuk. Eskerrik asko. Bueno, Gabon. Hau omen aldize, da eskertzeko, hau tradizioa mantentzen segituen duzuen guztizeri. Onaieketako, hor historizien engo duen, aldabakoak edoroko engo duen. Urte asko, eurretik jente asko egon da, hau tradizioa mantentzen. Niken bandi egon zanien, zake baterako, Meaza, Gorrindo, Ohar, eta 1970 izekantzeko egon zan, da Oharren da relegoa, beragaz batera hartunguen itxaso, eta egon zime bai, Felipe Arrien, Txio, Francisco Javier Bondra, Katxe Anaye, eta, klaro, hemen eskertu bida jente askori, Berton Estrauzenari, batzuk bizi dire, beste batzuk ez, da bentan edarra da hau mantentzie. Dan hori eskerrik asko udaletzen partetik, da ilusioagaz jarraitxu, segeuko ilusio itzeragaz dugu hori argazki hori zuen logoa, edo kanon logoa, zenibe gaztetan da joaten ditzen. Abesten, Marijezizek. Benetan, bihotzez eskerrik asko da hori.